Itzetaputzen, pausa bat? Ez, alderantziz, musikari lekua gure kronikalari hirurekin egun. Eta itzetaputzen mankizunean, Dominik berriz itzuli zauku benan ez bakarrik aldiuntan, Gerren aplat emankizunaren zat, zinen bakarrik dina, atxaldeon. Atxaldeon ahantxa eta entzule guzieri. Bai, Gerren aplat emankizuna izanen da egun eta gomita batzuekin. Bi gomita, bata da Pista Flash eta bigarrena Christophe Lambert, badakizuen orden. Ezaguna da bai. Baina momentukotz ez da hemen ordean espero emankizuna luzatuko dugula, bera jinartean. Gomita la ere berezia da. Gomita berezia, zenta musikolologoa da, Christophe Lambert dakizuen bezala, eta nahi nuen jinarazi bere jakintza entzuteko musikaren inguruan. Ados, orduan Dominik zu hor izango zira usaian bezala artista baten aurkezteko beraz, pentsatzen dut? Bai, eta Pista Flash. Pista Flash ez da posible, hola hastea emankizuna. Egan behar da Pista Flash pixkat eri dela egun, mafrundi da, gure stagiera denez. Erabea iduridu pixka bat. Atxaldeon, Pista Flash? Bai, egunan. Pista Flashek baditu guretako flash batzu, berriketaria da arte mundua berriketaria izanen da. Guazen berdin, lehen berrisailarekin, Pista Flash zuri hitza beraz. Egunon Arantxa eta entzuleak. Euskal Kantagintzaren Kontseilu Gorenak galdegindu egoak kantuaren bertsio gehiagorik ez egitea. Norbaitek kantu horren bertsio berri bat egiten badu, urkatua izanen da Donostian astearte batez goizeko 7:00. Madonak 3 bizardun txalapartari galdu ditu. Ikusi baituzue, deitu 0800 300 400 zemakirat. Beste zemaki batera pasa gaitezen. 5 egun. Eta bai, badu 5 egun ez dugula crowdfunding baten laguntzeko mailarik ukan. Bere azken kontzertuan, Niko Etxartek errekorra gainditu du. 30 hostorekin izigarriko zigarreta rulatu du. Guinness Bookaren ordezkari batek ontzat eman du errekor berri hau eta kantaria zoriondu du. Botz ederra duen bertsolari bat atseman dute Goierrin. Benito Lertxundik ez du siberoa soportatzen. Kantariak aitortu du ere bai siberotar euskalkia erridikuloa dela eta pastoral baten ikustea bere bizitzako eksperientziarik txarrena izan dela. Onartu du siberotar kantuen bertsioak egiten zituela, diskak hainitz saltzen baitzituen. Itxasoan urak handi dire, dio kantuak. Euskal Herriko Unibertsitateko Zientzia aldizkarian, Xabier Bikatsi katedradunaren artikuluak erran hori konfirmatu du. Bikatsik onartu du artikuluaren idaztea lan handi, astun eta gogorra izan dela. Irunetik horrazaigu berri latz bat. Mikel Sakolegi kantariak bizikleta istripu bat ukandu. Horren ondorioz, eskerreko zangoa amputatuko diote. Eta Arantxa asmakizun batekin bukaditzagun berriak. Bai, Pista Flash. Orduan, zergatik Mikel Laboak ez ditu bere kantuak espainolez kantatzen ahal. Hila delako? Bai, bibazu Arantxa, beti asmatzen duzu. Bai, konten naiz. Ez den uste zuen espirituan nintzela, baina bai, ados, ongi. Nik enakien, Pista Flash, olako improvisazioa gelditu beharko da momentu batez. Stagiera zira, horretarazi behar da. Itera jarria zen, behintzat, kultura munduko berriak Pista Flashi esker. Laster berriz beste berri bat zumanen dauzki guzu, ez? Bai. Dominik, baduzuia talderik edo artistarik aurkezteko gaur? Bai. Banituzke bat baino gehiago, baina egia erran bat atxiki dut, hor joan den astean eukandut proposamen bat, hori azparnetik dina, hala nola intxosputz azparneko hau zapesa baginakien pilotari ona zela garai batez, orain kantagintzan sartu da, eta hasi da beraz disko bat grabatzen, eta igorri dit
disko horren lehen kantua, nik promozionatzeko eta plazera hondirekin, beraz aurkeztu nahi nizun eta itzule guzieri kantu hori. Behar da, pixka bat sarritz bezala aurkeztu intxosputzen diskoaren helburua. Zeren eta disko hori nahi izan du egin udauntan badakizue turismoaren gaia sentsiblea izan dela bai Euskal Herrian bai eta Europan gaindi. Eta intxosputzek nahi izan du bere kesua adierazi turismofobiaren inguruan pixka bat oldartu nahi zuen, ikusi baitu. Berak ere sobera turista dela dio edo? Ez, alderantziz erraiten du iduritzen zaio berari gaia ez dela untsat jatatua. Eta berak proposatzen du gehiago turismofobia selekzionatu bat. Ados. Ez baitira turista guziak berzakuan ezagri behar. Eta beraz, egon ordez kesu eta triste bere sokoan, nahi izan du hori kantuaren bidez zabaldu eta mezu positibo batekin mintzatu jendeari eta beraz kantua hasi du berriz intxosputzek. Entzuten dugu? Bai, entzunen dugu, justu egan behar da ere, gomita batzu badituela, eta produkzioa ez duela fini, hor lehen kantua da, baina ene ustez urrun joanen den kantaria da, eta hor izanen dira, hor entzunen ditugu ere errukbilari batzu, baita eiztari bat ere gordetu dela uste dut kantarien artean. Ados. Begoazen ordean? Intxosputz. Azparnetik. Azparnetik. Zerpolita gure karrikak, zerisakoak azpandarrak, ongi etorri turistak, gure ateak tabiotzak. Zatozte turistak azbarnera, leheno zebazke ikustera, badugu behar duziena, da maitasuna! Maitasuna da! Maitasuna da! Maitasuna da! Bai! Behar duzuna! Ingelesak eta Europarrak, Errusiarrak moneraskak, denak untxaienik zirezte, bai denak salbo, bohametzarrak. Maitasuna da! Barkatu Dominik, zer errandu hor? Maitasuna da. Ez denak ongiotorriak, salbu, bohamiak? Bohametzarrak, bai. Bohametzarrak, zer erran nahi du hori ez da onartezina da? Aski argi da, uste dut denek ulertu dutela erran nahi izan dena, intxosputzen iritzia da, errespetatzen aldugu. Errespetatu, bai, bainan... Zer da, problema bat baduzu kantu horrekin? Bai, uste dut baietz, erra edatzaile baita eta bereziki udauntan egia da zerbait gertatu zela, azparnen ez dakit horrekin lotura duen, baina... Baliteke, bai. Uda astapenean hor izan ziren bidaiako jendeak, rugbi zelaian instalatu zirenak, eta berriz joan zirenak ere, garaibat pasa ondoan, Eta berriz, din behar ziren beste bidaiako jende batzu, baina ezin izan ziren etorri, egun batez, botaia izan baitzen terrenoan, errukbi terrenoan, Ungaria. Beraz, animaleko usaintxarra botatuz, eta moztuz azkenean bidaiako jendeak, ez dakigu nork egin duen, baina ala ere aski berezia, hortan bego beraz, Dominik, intxosputzekin, ez nahi segur, egokia denik ala ere kantu hori. Hauzapezak bere erresponsabilitateak hartu ditu, galdeginez laborariek kaka botatzea errukbizelaierat, ez ditezen gehiago itzuli azparnerat. Bon. Eni tokatzen zait diskoa orkestea, eta nahi dizuet abisu bat eman, diskoa deituko da intxosputz, arrasista ez, arrasozoa bai. Ados. Eta hurrengo hilabetetan
prokuratzen alko duzie disko miresgarri hori. Mil esker Dominik, beraz, hemen artista orkezpenak usaian bezala, oila betero sorpresak ekartzen dauzkigu. Pista Flash, zuri ez? Baduzu beste artista baten aurkezteko gogoa? Egun? Bai, hori da, bai. Bai, orduan nortaz mintzatu nahi zenukezuk. Mikel Sakolegi, bera Irunekoa da, ibilbide berezia ukandu. Orduan, betidanik sorkuntza munduan aritu nahi izan da, hasieran argazkilaritzan aritu izan da. Mundua zeharkatu du argazkien hartzeko. Nepalen izan da, Alemanian, Kroazian, leku hainitzetan azkenan. Tailandian zelarik argazki baten hartzenari, ohartu gabe flasha alderantziz ezagri zuen eta horren ondorioz itxu bilakatu da. Golpe gogorra izan da beretzat, baina arte sorkuntzan segitu nahi zuen eta eskulturan hasi zen. Egur zizelketa kurtso batetan, maleruski, 2 besoak moztu zituen zizelarekin. Horregatik dugu aipatzen egun Mikel Sakolegi. Malur horren ondorioz, musika munduan sartu baita. Berak ditu bere diska guzien ekoizpena, produkzioa eta grabazioa eramaiten. Aldi guziz populu, kultura desberdinen gana joaten da. Aldiuntan karkazonera arte joan da Mikel, bakarrik eta grabagailuarekin. Meritu hainitz badu? Otoztopa egitea ez da erresa izan behar ez, beretzat? Segia da bai, badakit biziki bidai gogorra izan dela beretzat. 5 aste ezagri ditu ala ere, 3 karkazon egiteko. Unkigarria. Bai. Azkenean han hilabete bat pasadu eta Irunera itzuli da. Grabazio horren hainitzekin. Baina bere emazteak oartarazi dio etzula grabagailu hartu, baina etxeko tozterra. Suntsitua izan da, hori jakitean, eta egun eta gauez oiuz aritu izan da. Maleruski horren ondorioz mutu bilakatu da. Diska baten egitea erabaki du ala ere, beti autoprodukzioan ari da, eta etxean bakarrik grabatu du entzunen dugun kantua. Tximileta deitzen da, eta entzun baino lehen berritzen behar da Mikel itxua dela, ez duela besorik, mutua dela, orduan bihotzarekin entzun behar den kantua da, ustez. Diskaren kantu guziak akapela dira, kantua aldiz, gitarrarekin da ere, berak du gitarra jotzen? Bai, berak du jotzen bai. Zailtasun pixkat badu, baina azkena kantu unkigarria da. Lekzio polita da Mikelena. Nahi duenak sorkuntza egiten aldu eta osagarri arazorik ukanik ere. Petsatzen dut ere entzuleak parte hartzen alduera obra hontan itzaliz adibidez bere egongelako argia edo begiak etxiz. Entzuleak hor zindako ez du egiten ahal. Gidatzen duenak ere begiak etx eta entzun kantu hori. Uste dut Christophe Lambert dina dela, azkenean. Horniz lagunak. Txazizte, Dominik? Piskat berantean, ala ere. Pista Flash. Atxaldeon. Arantxa, Pista Flash, hor da Pista Flash. Ala ere, entzun du kantua zerbait komentatzeko edo... Geronik, egia erranik Mikel Sakolegi untsa zautzen dut, beraz, deia... Justuki kantu horren komentatzeko dintzauku beraz. Euskaldun berri bat, Christophe Lambert delako aktore eta produktore ezaguna. Atxaldeon, Christophe, ongi ginen dugu ongitorri hori? Atxaldeon Arantxa. Hola, omen baduela orain 6 hilabete Euskal Herrian bizizarela? Duela 2 urte, karkasonen erosin nuen hotel bat, piskat eritiratzeko eta
Eta egia erran urte bat terdian pasata, hartu nintzen, sobera burgesa zela Karkason. Sobera garbia, aspergarria, eta badakizunik abentura pultsuak asetu berritut. Eta hola, toki zikinago, loitsu bat behar nuen, eta miarritze daitzen baserri alde hori, azkenean nire etxe berri bezala izenatu dut. Eta adaptatzeko, beraz, Euskararen ikasteko, ez duzu zailtasunik aurkitu? Egia, miarritzen enen sobera azorik alta bai gorrin, izan zen trail bat nahi duzuta, nik irolarian nahi zenez, han parte hartu nuen. Eta antolaitzailearekin komunikazio zailtasun batzuk handitut. Dakizuen bezala, deia Tarzan filman jo nuen, eta hori esker, ziminuen hizkuntzen oinarri batzu ikasi nituen. Da nola da hori? Nahi zu, bai, zakit. Hala, pixka bat, badu aspali ez dut egin, eta gaur egun, erran behar da, aekari esker, Euskal Herriko zimino guziekin hitz egiten aldut. Bai, bon, eta musikara berriz itzultzeko beraz? Ekin adibidez, hori da? Baiten dukana? Zimino erdiak ziztelek irratian hitz egiteko pentsu dut, Paso egin, ez bali hortan gelitzia. Musika azmintzatzeko hor baik idala ere, nuntik ditzen zauzkizu musika mailan dituzu, hainbat ezagutza horiek? Beraz, ni ez dakit, horretzen zidezten, Queen talde ospetsua klipa batean agertu niz. Princess of the Universe, eta espata borroka bat eginen Freddie Mercury delakoekin. Eta nahi hori izan zen musika munduan eginen lehen urratxa, gerlari gisa. Eta hori eta gero, hasi nintzen idazten, hiru sonata espata solo baten zat, adibidez. Eta joan den urtean erdiaroko ahmen soinuekin egin dut rapsodia oso bat. Hola, hasten izpiskat komposatzen. Hori izan zen musika konkretuaren sentsuan egin nuen lehen bira. Zer da musika konkretua? Hori da. Bistan da. Piskat entzuleak azaldu. Horrek egan nahi du, edo zen soinu puta, musika bezala kontsideratua dela. Adibidez, takit nik. Te Dominik, xauren bat? Se. La. La. Voilà. Nahi osu ene sentsibitatea da, hori da... Ene sentsibitatea bi-wolfetik, Debussytik baino gertuago denez, komeniago zaidan musika alde fisiko, praktiko batetik ikustea. Zer pentsatzen duzu, beraz, entzun dugun kantuaz? Erraiten bezala, Mikel asfaltik ezagutzen nuen, izan da Karkasonen ezagutu den kreaturarik unkigarriena, ipatzeko. Bere oiu etxien distortzioari zigarri sensible izan nintzen, eta etxera itzultzeko txartela pagatu nion, azkenean. Uste dut entzule guziek, untsen zunduzila, nola artista horrek sofrimenduaren bitartez, gorputza eta musikaren arteko harremana sendotzen duen. Gorputzarekiko harremanat, Gaur egungo gai aipatuen etariko bat, ez da, Dominik? Denek senditu dugu hor. Sentuk, Bai, senditu dugu. Hala, gero, jakin behar da ere grabaketa baldintzak, izigarri bereziak direla, hartzen agira, etxian diren gatua ate, emazte gisaduen atxo zarra, hainbat elementu kontrastagarri, dira, bihotzetik botatzen den oiu urratuekiko. Irratia ere entzuten da, dira kontzeptu berri batzu. Hori gaiteko nahi osu instrumentazio mailan, arantxa, argunt inovazioan dugula gure Mikel, hortazu hartu behar da. Beñatasiarrik bere oiuekin idekizuen bide experimental hori hartzen duela, hartzen gira, eta hori da, jakizazie, zinez, euskal musikaren altxorro bat pasatu duzuela, euskal irratietan, arantxa. Biharko musika, ordean behar bada, gaur entzun dugu. Dudarik gabe. Beñat asiarria ipatuz, zenako ez urrengo aldian jinaraziko dugu. Zergatik ez, omen disko berri baten grabatzen ari dela. Bere lekoa hemen hasteko. Mile esker beraz zuri Christophe Lambert eta ondoko arte? Ondoko hilabetan? Bai, ementura zegazkina ez badutut segiten gaur bezala. Beti okupatia. Bai, Bistan da, Christophe Lambert, Dominik? Hemen niz. Horzira beti bistan da, beti prest. Eta Pista Flash, horrekin agurtuko girea gaurko emankizuna, fini? Bai, deia fini. Yes. Gerena plat, izan untxa? Ciao! Adio!